Bueno, behatzen da 18 egun edo gau, nik kasu honetan gauetan kontatu dut, iruditzen zaidalako leku bat ezagutzeko edo leku bat habitatzeko, ez? Gauak baduela bere interesa, ez? Eta uste dut gauean gertatzen direla, egunean zehar gertatzen ez diren gauza asko. Ez soilik ametsak eta gauza oniriko bat, baizik eta baita ere soinu jakin bat, isiltasun jakin bat, mamuak, desirak, egonezina, eta orduan iruditzen zitzaidan gauetan kontatzea bazuela berea, ez? Eta ze bizi izan nuen denbora horretan guztian, nik ez du sentitzen hori, nire bizitzan etenaldi bat bezala, baizik eta iruditzen dela bizitzaren beste fase bat, eta hor ezberdintasuna dela, denbora hori guztia ematen duzula kartzelan sistema penitentziarioa duen logikaren barruan bizitzen, ez? Eta horrek esan nahi du, kanpoko munduarekiko nolait isolatuta bizitza dela edo distantzia fisiko nabarmen bat bizi duzula, ez? Naiz eta konektatzen zaren emozionalki eta kanpo galdearekin eta afektiboki eta horrela, sistema penitentziarioa ere sistema ikusezin bat, ez? Eta ez da kasualidadea ere kartzelaren barruan irudia debekatuta egotea, presoak ez du kamararik, ez du, ez gaur egun ateatzen ditugu 1000 argazki momentuan eta 1000 bideo zuzenean, kartzelan hori ez dago, ez? Eta ez da kasualitatea. Irudia nahi ez duen mundu bat da, mundu horretan dominazioa dagolako, ez? Eta injustizia dagolako eta egoera oso bortitza daudelako. Eta, pixkate, sistema horren barruan egin dituen gau eta egun hori guztiak, ez? Neri ez zait gustatzen, filma hitz egiterakoan ez zait gustatzen bandera bat altxatzea eta esatea, filma honek markatuko du beste estetika bat, iruditzen zait filma honek ez duela hori lortuko eta gainera ez dagoela eginda horretarako, ez? Egia da, nik bai uste dudala, baina hori nire irakurketa da, normalean ezkerrak estetikarekin eta artearekin baduela halako harreman ez dakit gatazkatsu bat edo labur bat, ez? Nire ustez zabalagoa ere izan zitekeen harreman hori, ez? Eta horregatik esaten dut, askotan ezkerra kultura eta ekoizpen artistikoa izan duela autoafirmaziorako tresna bezala, ez? Sortzen den produktu kultural bakoitza, izan pelikula, izan musika, izan poema bat, izan antzerki bat, beti izan behar duela afirmatzeko posizio bat, ez? Horretarako izan daiteke, jakina, eta niri ere kultur ekoizpen horiek interesatzen zaizkit, eta konsumitzen ditut, eta egiten naute, baina uste dut ezin dugula mugatu bakarrik horretara, eta uste dut ere, estetikak ere, bidali aldizkigula galdera asko, eta nire interesatzen gehiago galderak autoafirmazioa baino. Agian oso fase autoafirmatibo batetik natorrelako, eta ez zaidalako une honetan hainbeste interesatzen hori, ez? Gehiago behar ditut galdera, kontraesanak eta alakoak, ez? Ni izan naiz oso askea, ez, pelikula hau egiten. Ez dut hainbeste begiratu ze erreferentziak nituen, bai begiratu ditu, jakina, beti begiratu behar dituzu, baina naiz egon hain pendiente horretara gehiago ez dakit, egin dut halako bidai bat barrura eta oso galdera egin dio nire intuizioari edo nire pulsio horri, ez? Eta orduan oso askea izan naiz, gero jakina, referentziak izan ditut, ez dakit, adibidez, sexu eszena bat badago pelikulan eta horretarako Chantal Akermanen film batean oinarritu naiz, badago trantze, diskoteka, horrelako zera bat eta horretarako izan ditut referentzia pelikula ezberdinak. Bai, manejatu ditut, baina naiz oso pendiente egon horrekin egia esan. Badakit hori dela agian pelikulatik gehien harritu alduena, harritu alduen gauzetako bat, ez?
zenbat kapa dauden edo zenbat zati, ez? Normalean pelikula bat egiterakoan, nik ikasi dudan zineman, beti daude egitura narratibo batzuk oso markatuak, ez? Gainean irakasten dizkizute, 3, ez? Lineala, akumulaziozkoa, zirkularra. Eta horrek laguntzen du pelikula bat egiten, uste dut importantea dela egitura horiek ikastea, kontutan hartzea, eta segurazki beharko ditut beste filma batzuk egingo baditut, ez? Baina kasu honetan niri ez zidan hainbeste balio horrek. Ze azkenean nirea izan da oroitzapen, memoria ariketa bat, eta prozesu, ez dakit, elaborazio prozesu baten isla, ez? Eta nik uste dut memoria ez da lineala, ez da zirkularra, eta ez da... memoria oso desorekatua da oso kontrasankorra, oso selektiboa, oso zatikatua, orain pentsatzen dugu hau, gaua dator, amets batean etortzen zaigu beste zerbait, gero badago etenez beteta, eta nik pixka pelikulari forma hori eman nion, ez? Memoria zatikatu baten forma, ez?